hor joan da txindotiko magaletan gora, txango bat egiten lagun talde bat. Eta han, ez dagoetzen ez tximistako bidea iritsi aurretik, bero ondi egiten zuenez, itxurri batan badago, eta ikusi bezan pronto, derrigorrezko da ultragoa egiteko asmoz han geldituzien. Egarrez akabatzen zuen guztiak, eta ura eaten hasi batzen edo, han 200 metrota edo bagatze honan hartzain bat eta han hasitzen oiuka. Kontuz izan, ez da urredangarria, oso urtsarra da! Eta bestekan, lagun talde hortako inorketzun euskera ulertzen, eta dun, ke? Eta berriro esaten jartzaia. Kontuz izan, ez dela urredangarria, urtsarra da ez edan! Eta mendizalek ez zuten ez da ulertu, ez egiten euskeraz, hor jarretzen dute berriro galdetzen. ¿Qué dice? ¿Qué dice? Si no lo entendemos. Artzaina berriro errepikatu. Kontu izateko, ur hori ezin dala edan, txarra dala, ez edan! Eta, alako batean, karri geratu dire, mendizale talde horiek, eta zutela inorpea ez ere ulertzen ez zunez, beraitako bat, artzainari zuen dut esan zion. Mire, somos un grupo de excursionistas del PP de Madrid y no entendemos el vasco. Así que háblenos en español, que estamos en España. Eta orduan hartzaina zeitu. Ah, que beban despacito, que sale muy fría.